Tira, nik zero zabor filosofiarekin bat egiten dut. Umetatik ikasi dut ze garrantzitsua den gauzak berrerabiltzea. Ta nola? Ba, bosta iztetan txikiena izanik. Imaginatuko duzu eze vintage jantzita joaten nintzen, ezta? Bai, karo, aizta nagusiak arropa modan erosten zuen. Gero, tartekoek erabiltzen zutenean, modaz kanpo zegoen ja, eta nire gana erizten zenean, segun, modaren gora berak. Kontua da nik gorroto nuela, gaur egunez. Gaur egun asko maite dut lagunen arropak berrerabiltzea. Eske gauzak berrerabili egin berdira, jente. Horregatik nik ez dute zer botatzen. Gauza guztiei ikusten diet berrerabiltzeko modu bat, nola bait. Eta, adibidez, festetako edalontzi berrerabilgarriak. Zuk bat erosten duzu, parrandara eramaten duzu, eta gero etxera eramaten duzu, urrengoan parrandara eramateko asmoarekin. Baina aztu egiten zaizu. Eta orduan beste bat erosten duzu. Eta etxera eraman, eta gorde, eta beste bat erosi, eta gorde etxera, eta gorde, eta ezkeran zirkulo bizioso bat bihurtzen da hori. Tira, eta Bilbora lagunekin bizitzera joan nintzenean, alokairuko pixu batean, zera bertatzen den gauzak enituen bota. Gorde nituen badazpada, oe azpian, armairu gainean, garai batean, 3 telebista euki genituen etxean. Bakarra ere biltzen genuen, sofa aurrean, baina beste biak hor zeuden, badazpada, atzez, zigortuta, bezala. Eta gauzei kariño hartzen diezunen, zaila da gero botatzea, ez da. Eta lagunek badakite, zelako apegoa hartzen dira nik gauzei, eta esageratu batzuk dira, Esaten dute, Diogenes sindromea daukadala. Diogenes, nik, favorez. Etxean labadora zahar bi gordetzeko lekua daukatun dino, eta. Bai, lagunek barre egiten didate, baina gero, iauterietan, ez doaz txinotara, ez nire etxera datoz. Karo, badakite, kartoizko kutsak ditu dala. Zematera bilera ditu kutsa batek, Eta seguro zuek ere badituzuela zenbait etxean. Claro! Urte baten, mozorrotu ginen, txunteras. Jaio! Eta kartoizko auto bat egin genuen, dena tuneatuta, aleroia eta guzti, Eta DJ-entzako ere kartoizko soinu maila. Gora eta bera egiten duen faderra eta guzti, profesional. Haze garaiak! Eta gaur egun, bi hotzgailu ditut etxean, batek funtzionatzen du, besteak ez. Bat sukaldean dago, eta bestea egongelan. Eta, tira, hotzgailu berria ekarri zuten teknikariek flipatu zuten. Zekaro, zaharra eraman nahi zuten, zertarako eta botatzeko. Botatzeko? A ber, botatzeko ez, osea, ondatutako hotzgailu zahar batek ondino bizitza luzea dauka. Zahar daukat egongelan, liburuekin. Frigo liburutegia da. Eta ordenadorea ere horre eukiten dute, ideiak freskatzen. Badakit, baietz, kontxo, gauzak aprobetxatu egin behar direla. Marikondo ordenaren erreginak nire etxea ikusiko balu, nik ez dakit, bihotzekoak emango liokeen edo botatzeko dituen gauza guztiek ikusita orgasmo bat emango telioak. Bueno, ez dut probatuko. Bada ez bada. Izan ere nire bikoteak bete zuen paper hori, Bai, etxera bizitzen etorri zenean, ezagutzen ninduen, eta sukaldeko armairo guztiak ireki, eta produktuen iraungitze data begiratzen hasi zen. 2018, 2011, 2008. Eta izena jarri zion etxeari, La Kadukasa. Bai, agian beharrez ditudan gauza asko ditut etxean, baina, ez dakit, mudantza bat egitea tokatzen zaidanean, ez dakit, zer egingo dudan, baina, seguro zuek ere, bada espadako gauza pila dituzuela gordeta, Venga, hori da, aitortu. Banik bukatzeko bakarrik gauza bat eskatu nahi dut. Eskatu nahi diot Diogenesi. Diogenesito, mesedez, gordeta ditudan gauza guzti horiek aurkitzen lagunduko idazu. Mesedez.